Ongi etorri txorienera eta bai, gaur asmatu duzu. Gaur zan postreuna, ez? Bai. Bai, bai. Gaur tutu frijituak txibost kremarekin eta diplomatiko kremarekin prestatuko ditu. Txibost. Txibost, bai, txibosta... Txibost, txibost. Ez da txibost, txibost. Asi gara. Txibost irazten da. Txibost. Txibost esango da. Txibost, txibost, hola, no, esan. Txibost. Eta zer da txibosta azkenean, gozogile krema, gehi merengea. Eta diplomatiko krema zein ja, gozogile krema, gehi esnegain arrotua. Hau da, txantillia. Eta hori zeren barruan doa, tutu frijitua. Bilboko tutuak bezala ere deit, izenekoak, eta azkenean, bueno, txorienen inditu guztu pare bat aldiz tutua, baina gaur, gehien bazan, betegarri ezberdin hau esartu nahi nituen, mm-hmm. kontu ematen digu hitz egiteko, gozo daude, noski, gozo gile krema, gehi merengea... Zeran ez dago mier gozo. Gozo gile krema, gehi esne gaina... Bai. Eta horri gainetik, txokolate pixka botatzen badiago... Emaitza ba, badakigu. Harrapasak txiri biton. Baina, bueno, kontatuko zut, Patri, nola ingo dugun gaur lana. Olioa, olioa, laranja sal batekin frijitzen jarriko dut. Ostutzen utzi. Gero, esnearekin naztu olio hori, iragazi. Eta irina gehituko dugu, ore itxaskor bat lortu arte. Hau, lusatuko du, tutuetan fin-fin jarri eta frijitu ingo ditu. Gozogile krema bat ingo dugu, gero almibar bat ingo dugu. Eta ero txantile krema bat ingo dugu, glas azukrea, esne gaina eta bainilla pinporta batzuekin. Orduan, lana badaukagu, atal ezberdina dira, baina lehenengo behar duguna da, hoxe. Ore frijitu, frijitzeko oreak, edo hau dira azkenean betiko klasiko handi bat da. Hori, neurri berdina, eta txurruena eta holan. Ez da, txurruena, ez da ere, hau da bakarrik, ez, hau frijitu eta egin dira, no? Nedie beti bilduta juten dira, ero batzutan mm-hmm. esne gainakin beto eta holan egiten dituzte kukurutxoan da itxurakin da. Ore horiek, eta dire frijituak egiteko hauek, labean da ez dira berdin, ni probatu dut labean egitera ore hau, eta ez da berdin geratzen. Tutu honek eskatzen dau, olixua, ai, frijitzia, bai. Koipia, bueno, baina, dieta. Biteli, sartu behar diogun azukre guztiarekin. Oregatik, gorputzari eskara erotzen ibili behar. Oie, ez gabiz, hori ez, labian sartzeko horia. Ez. Frijitxu eta listo. Frijitxu eta listo, eta gaina horrela da. Eta hau, bueno, ba oso, bueno, ez da, Bilboko tutua bezala ero ezagutzen dira, baina, uste dut, peninsula guztian zehar egiten direla eta betegarriak ezberdinak izaten dira. Bai, baina hori, beti da, normale gaina esaten da, kikara bat esne, kikara bat oliba olio, neurri berdinean, eta gero, ba, irina hartzen dizuna. Mm-hmm. Hartzen dizuna. Bueno, ba, hor, neurri batzuk eta eskerrak oso gile batzuk eta ibili zirela, eta neurri batzuk badaude, 185 gramo gutxi gora bera irin behar du. 200 gramoko hori, eta gero jungo gara, eta geratzen da esandako, itxaskorra. Tutuak hori bai, metalezkoa, lehen gainera batean, honet ditzen dira baita, Espainian ditzen dira, ustut, kainaz de krema. Ze, erabiltzen zuten kainaberak, kainaberak mozten zituzten, eta hortzan biltzen zituzten, hortik dator izena. Eta frijitu itzen zuten, bai, kainaberetetik. Eta, bueno, ba, gaur egun horrelakasko, ba, metalezko tutuak izan ezkero, hau, aipatu izan du, Juantxu Larruzeak oparitu zizkian, eta hau ezien, ba, Julian Gorospe, Marino Lejarreta, Periko Delgado, Miguel Indurainen postre gogokoena. Beraz, bueno, kirolarien postre. Bai, oso, kirolain ostien jaten zabiena. Ez lehenau, edo lehenau energia. Lehenau, ondoren, eta alba zuten, erropan eta esartu holan, eta egiten zituten bitartean ere bai. Bueno, hemen, Patrik, oso gile krema egite juteko. Bainilla erdia, gero erabiliko dut, txantilli krema egiteko. Mm-hmm. Orduan, erdia. Moztuko dut hemen. Eta hementxe, saporiak eta gure badugu emotia, gure gozogile bai. Kremai, hau izango zen momentu ez? Saporia, nahi izan ezkero, kakaoa, honetan. Hemen irina kakao bota aldugu, hemen infusioa, ba, limoia, mm-hmm. kanela, bainilla, bai, kasu nahi honetan, aromatu izauko? Bainillakin. Bainillakin. Haingo dugu. Oso ondo. Da, jende asko honik, entzun dut, hau, txibust krema, edo txibost. Bai. Edo txibuz, edo boi, ez dakik zelan esan be, ba, krema hori dala merenge italiarran eta gozogile kreman nahasketia. Orduan, jende askok erabiltzen dau, nahasketa horren ordez, bakarrik gozogile krema ze, igual, ba, pultxo bat harinagoa da, ez? Zein, zein txeko bete garria? Bai.
Baina, tipikoa da gozo gile kremarekin, eh? Bai, bai. Beti dira gozo gile kremarekin. Nik aurre sartu ditu bi hauek, zerritzegin jaukiteko guk aur. Eta ba, vale. Krema ezberdina bada dela. Ez dira txibusekin betetzen. Ez, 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 keba. Beti dira... Normalan krema, gozo gile kremarekin dira tutu hau beti bete garria. Baina, bueno, gozo gile kremarekin inditugu. Ez negainarekin inditugu. Orduan, niri tutu hauek asko gustatzen zaizkien ez aitzakia behar nuen, eta zerekin beteko du, ba, zerbait ezberdinen gut. Eta gaur, bueno, horrekin ikasiko dugu, bueno, ba, txorineko jarraitzaileak gozo gile krema egiten badakite, berenge italiarra egiten badakite, gero, esne txantille egiten badakite, baina badau jente berria, ez dakien, eta gaur, bueno, ba, momentu batean, hiru krema erakutsiko dugu egiten. Eta hiruetako bakoitzakin bete algo nituen tutu hauek, ero, beraien nasketakin. Orduan, ba, bueno, gure txorinetarrek asko dakixienez bidaltzeko email bat txorinabildua@eitb.eusera euren gozogile kremakin eta eure ba, etxian itzen dauen errezetekin, zuek txorienen ikusi baldin badozue errezetaren bada, gero etxien probau, bidali argazki baguri ze ilusino pila bat itzen dauzue horrek jasotzea. Bueno, txibust gozogilea, txibust kremia, dato horze, bazain gozogile bat, txibust izena zaukana, Parisekua, Saint Honoré, kalian bizi izana. Eta, bueno, ba, izena horti datorze, berak asmatu zauen. Habitu. Eta, Saint Honoré krematza de bai, ezagutzen da, krema hu. Habaita, Saint Honoré, habaitu, ni Saint Honoré pastela bai, ezagutzen bai, pastela hori itxendana profiterolekin. Bai, hori da. Bai, hori be bai, ba, pastela isa horretatik dator. Habitu. Berez, berdina esan asmatu zauenak. Artista tipoa. Hau, kremia hau, txibus krema, eta Saint Honoré pastela. Eta berari santu zeatek ez diote egiten. Nolako jendea, ba, ez dakit, batzu bilakatzen dituzte santu, ez dakit zen mirari indutelako, eta horrelako jendea, horren beste postasun ematen diona guri jendeari. Hau bai mirari politxo, ez da. Hau bai, hau bai. Bueno, Patri, hemen, ingo ditu dana da, gero merenge egiteko bi zuringo behar ditut. Orduan, bi zuringo, eta gozo gile krema egiteko sei gorringo erabiliko ditut. Orduan, bi zuringo orain banatuko ditut, gero hor utziko ditut gero erako, eta gainerakoak, bueno, ba, oskailuan gorteko ditut, eta beraiekin no, tortilla bat egin dezaket, ero ez ditut erabiliko. Ez da zetan, beti izaten duen, bueno, dena erabili behar da. Bai, normalian erabiltzen bada, baina ez da ditugu behar. Hor, oskailuan bultak ez ditugu izango, eh? Txakurra, Iemon. Jaten dute. Jaten dute, bai, dakit jaten da, bela. Esango estazu. Bueno, gero, bestalde, badaukau txibus kreman, eta gero badaukau krema diplomatikoa. Eta hori da gozogile krema txantilli kremakin nahaztuta. Hau da, esnegain arrotuakin eta azukreakin. Beraz, horrein arteko nahezketia beba, egozua, eh? Zuk, potentia. Baukotzu bat agustetan gatzula bestia baino gehiago, ero bisak bardin, o zesan gozua. Ni oso esnegaina txantilli, oso txantilli bai? Zalean. Ni normalean zerbait eskatu behar dut txantilliarekin eskatzen dut. Eta merengea da bai, gustatzen zaik, gozogile krema ere bai, baina txantilla bereziki, eta batez ere, hau, nigo, ustalaitzan ikasten ibili ginenean, ba, guk teoria ganekien, honek esken ditu, gozogile krema egiten genduen, eta gero idatziz, beste bi krema hauek ezagutzen genituen, baina ustalaitza eskolan sekules genituen egin. Eta lehen aldia, nigo hartzen ez, ba, hori gozogintzatu katu zitzaidan egitea, Bilboko kafean txokian, horre honitzen gozogintzako ardura du moduan, eta han egin nuen haue diplomatikoa, eta ozta izin bete nuen diplomatikoakin, eta guapia gustatu zitzaidan. Eta azkenean da, gozogile krema bat, baina ez, sartzen digunez, txantillia, pixate, arrotu hau geratzen da. Hori bai, nik, kasu honetan, gozogile krema egiteko azukre, normalen erailtzen dudana, baina gutxio bera egiteko. Azkenean, zepesteak, hori da, gero txantilliak azukre dara, ma, gero gure italiar merengeak ere, azukrea dara, tutuei ez dugu botako, baina, bueno, azukrea izango duenez, bai. Lasai. Hemen, gorringoak, hartu albidoia 20 gramo, eta irina 20 gramo. Hauek hemen, eta oin, azukrea, 80 gramo, eta hauekin goitu dena oin, irabiatu, eta ero, esnearekin. Honek berdin zait bat bota bestera, botako dutona, eta ero, buelta berriro horra, irina daukanez, gorringoa bakarrik egongo baziren, mostuko zitzaigu. Baina irina daukanez, ez dago arriskurik, hau ez zaigu mostuko. Eta irakinin behar du, gozogile krema batek irakinin behar du. Oso ondo. Ba, bueno, gozogile krema da, gozogintzan, ez, krema askon ama. Zer, haukau gaur, bueno, txantilla eta gozogile kremakin, krema diplomatikoa, ba, haukau txibus krema. Baina, haukau bat,
Frangipane crema da. Frangipan. Frangipan. Hori da, arbendolak inero esan. Arbendolak in, bai. Arbendol crema da, arbendola, bai. Tanik ez dakit frangi, ez dakit, nik frangeliko esagutzen dut, hori bai almendrak inen jako... Arbendolan, hori da. Likoria da, ez? Bai, patxarra. Ba, ez dakit frang horrekin igual hor da, ez dakit almendrak in zehose. Bueno, eta gero dugu muselina crema, gara, gozogile crema, eta gurin crema, bixak nazuta. Gurin crema ze da. Hori, gurin crema da, ikien zaiona, boiu, bai, Bilboko boiuan barruan joten dana. Hori da, gurin crema. Hori da. Bai. Geixen mozetan gaten crema. Ez da oso gozua besta. Ez dauka azukre asko, baina da fina, da nik uste dudala oso horrekatua. Hori, kremia asko guztetan jat. Ostra, bello, oin aipatu ditugula Bilbokoak. Paku zer daukadan irazteko, patre. Ze, gozogile crema eta bizkaitxar saltza. Hola, neunero, eh? Pazintzia behar dudanik. Ez. Broma ez, da. Ez. Eitu, oso oikoa da, umen, holan, askarit ematen diete umei batzutan, holan, paketean bilduta. Eta da, ingo duana da, gure, gurin, gurinezko boio bat, eta barruan txokolatea. Hau da, boiikagua. Ah. Endu ditzen zaizu, ekipo, zer, ingo boiikagua? Bai, ez? Bale, ba, hor daukat, errezeta bat, boieka gau aiteko, eta nik esan, ba, hau txorien nik uste dut ondo gau gala. Betxu. Orduan sartuko du, bale. Betxu, nik bat, bat, beste ideia bat, eskatzuna guztau bier. Ufa. Ze Bilbon oso tipikoa da, ba, esagutze ditugu, ba, bueno, gurinezko opiltxuak, esagutze ditugu karolinak, arrozpastelak, ba, olako batzuk onak. Baina, badau bat, desagertuta dagoena, baina olako liburu, ba, aintzinako liburutan, eta agertzen dana, da, espinaka tarta. Indaukau! Ah, hemen, indaukatzu, baina, espinaka tarta gozua. Bai. Patri, esango txun ni beste bat... Ez que txorinen danetari da, osartu. Eitaren aiera... Bibila errezeta inditxuko, hemen. Bak, zein jana rara ba, ba. Sei. Lehen, intxaur saltzari makaia ba sartze zitzaion. Bai, hori banak isen. Ba, hori indu txorienen baita ere. Eta egia da, guk egin genuelako. Baina bestela, esango baligukete horrek makaia ba duka, enuen sinistuko. Bai, matotza gorputza eta gasixa, ez? Baina... Esa, baina esan nabaritzen... Hemen, taldetik jartu eskue, ez da izango kasualitatea desagertzea, espinaka tarta, bueno... Igur bai. Ba, gozua zegoen. Bai. Eta egin genuenean hemen, ni benetan, eta errezeta hori, pasatuko izut. Pasatuko bai, izut, eta... Eta badago beste bat, antzekua asunakin inaldala. Asunakin? Bai. Ez ikusi dut, bat, liburutan eta, holan, intzinako euskal sukaldaritza liburutan eta ikusitxa daukat, eta beti izate dut, espinaka da hori ez, gozogie krema da, ostorea, eta... Eta zerako tarta bitxixa. Ba, asunakin hasi behar gara errezeta egiten, zer gero eta asun gehiago dago, eta juten ganean hor paseo bat ematen hortik, hortik ja pikatzen hasi die. Ba, txixa itxen zoi zenean. Dan ez da kontau bier. Bueno, jarraitzuko. Estauki, honek, sare sozialetako jende honek, estauka, dana kontatzen, desitzaio ezer, esan. Bueno, txixen txekute denez, asixia dauz, eta gara, altura dauka gono, ba, gara, asunak eltzen jakuz, ja, parte batzutara, eta, bueno, gozo bile krema, ekusi duzue, irakin digu, gure esneak bainillakin, eta hor induguna da, gero, iragazin dugu, irinan, arrautzan gainera, eta azukrean gainera, berriro pastu du zutara, eta honek hori, ba irekin aldi bat eman behar du. Hemen bestaldetik, laren jasalak indu frijitu aldi bat, ez dela. Orduan, atara iten da, eta ustutzen da, ustutzen zetako, ez erratzeko gero eskua. Vale. Zegero, inbar duguna, hau esnearekin naziko du, eta irinarekin. Eta eskuekin hasiko gara lantzen. Eta eroia, ba jongo ba, hori, ba, tutuetan biltzen, eta frijitzen. Eta frijitzen, oso, bai. No? Eta orduan, bueno, pixkanaka bagoaz. Hau badaukagu, gero jarriko dut hemen almibar bat egiten, sua libratzen dudanean, eta almibar hori izango da, gero egiteko gure merengi italiarra. Eta azkenengo momentuan, esne gaina bai egiten dugu azkenean, ze hori da erresena izango da, arrotzen, katilua daukat izozgailuan, garrantzitsua, hotza egotea, beti esne gaina egiten dugun ontzia, eta gero, nazten jutea lana izango da. Oso ondo. Bueno, ba, aipatu ditugun kremak jangarrixak die, baina badauz beste krema batzu, bai? Krema kosmetikoak. Horrek ez ditut ezautzen. Beti hor da zugitzein, bakarri, zera, ni patria hemen, behin baino aipatu duena, ni hor galdu iten ez. Kalamidade da naiz hortako. Ba, bueno, ni kontakotzut datuak. Ze etekinak izan die, Espainian, joan zen urtean, 8 milioi euro krema kosmetikoen industrianak, eta Frantzian, 16,5 milioi. Jo.
Osa, dirua moitzen da. 16,2 milioi euro! Frantzia bakarrik kremak eta horako gauzak, ba, ikentzen, ba, ikitzue gaztetasuna eta edertasuna, ba, bueno, bermatzeko, ba, saltzen dien horako gauzatan. Zup, no. Aurpegi horrekin 48 urtekin, ez tozu eze bera, bilolan krema kosmetikoren bat, zein da zure, zure beauty rutina, zein da zure sekretua. Osasuntxu jatea, danetari jatea eta ondo jatea. Eta urrasko eratea, oso garrantzitsua, natura nintzen. Hori esaten dago ez... Celebrity danek. Hola, na, ya idatzita da, hori presta da. Bai, celebrity danek esaten daue. Ba, nik 8 ordu lo eta 2 ur litro eran bai eta horre kirofanora joan bai. Nik bitu Patri bakizu sponsor bat izan nuela eta grazit, ez ziaz, gaina nire lagunak esaten zuen, nola, bai. Sponsor hori. Eta ziren krema batzuk, dire kirolaiteko kremak eta die eguzkiaren babesa aiteko. Eta erabiltzen nioen nire umei emateko. Zai, poto bakuitza izta izan balio zuen, baina nik kremak eta emateak kirolaiteko dauka sentsazioa, zara que zuela ondo arnazten. Bai, eta gero izer ditzen. Baina bai, berez, zin, naturalak, eta bueno, prestatuta zeuden, kirola iteko horre, baina, eta nik izan duen, nahi duzu krema hauek, eta, karri, humien, oa, uniko berreta amarreko babesata zeukaten, humien dago, fenomeno. Bai. Fenomeno, baina, Nik eguzkisa babesteko izatema da, eta eguzkisa babesteko nik hartzen, nik bai hori botatzen dut, ez? Baina gero egoten dik krema pila bat, eta batzuk oso garestaixak dienak, bai. Asko, ba, marketinga die, ze igual kostua izaten diego gehi euro, da saltzen die 150 eurotan da horako gauzak. Orduan, gauz horretan nik beti pentsatzen dut, jo, horrek, horren emaitza izango bazan oso argixa, bai. Mundu osoak erabiliko zauen, da hori guk ezagutze ditugun, ba, hori ez, bueno, zinietan da agertzen dien, ba, artistak eta hori botako zabien, eta inobesek etzaun aukiko simurrak, eta simurrak, ba, pustaki, da, gauza, natura da, da, asten soi esen dian, ba, gertzen diela, da. No. Nik inguruan bueno. Dauzka jendeo, eta mapiku berroi urtera da, da, jasi dio, bai, eski ben, simurrak, eta, hemen simurrak, eta, bai, bai, ateren behar dira. Bai. Adina naurela gozen seinale da. Bizirik zauzela, barra itxendo zula, ez? Hori da, hori da, Takit, bai. Nik olako gauzetan egia esan oso garrantzik gutxi ematen dira. Bai, nire kuadrien ointxasi ez, gero eta geroz eta oiku haua da, bala, neizpilora behietze da, ai, hemen jarri biot ez dakizera, hemen jarri biot ez dakizera, eta hemen jarri biot ez dakizera, eta azkenian hori da, gaztetasuna bermatzeko, eta ez da zetan beti izan bier gazte. Osa, dinera eman bida, ba, bueno, bakoitza gure dagoen emoruan eramatea, ez? Baina... Sentitxuin behar da, gaztarua barruan nik uste dut hemen, gaztarua hemen eramatea da. Kanpoko simurrak eta, ba, bai, batzu simur gehiago izango ituzte bestatzu gutxi hau, baina nik ezagutzen du jendia simurrek ez daukana, baina pentsaeran, jokaeran eta oso zaharrak direnak, eta ikusten ditu beste zaharpilo bat, ero, bueno, simurra dituen jendea, baina ikusten dituzu eta biziz eta energiaz da beteta da duenak, eta nik uste dut, ez, sentitu izan inbardala gaztia. Adina gauzasko dian. Ba, hori da. Bueno, hemen hasi ditut, olioa, esnea eta irina. Pixka atolan eskuekin, lehenko, oiera batekin, eta gero eskuekin jongo nahi zaulen azten. Eta hemen lortzen duen, oreak honestu behar pausatzea, ez ezer, hartu? Eta arrabolaren laguntzarekin gero jongo gara lusatzen. Baina, ziren bai, holan naztuko du. Gero pixkanaka, pixkanaka. Irin pixka daukat hemen bada espada, ze olakoetan badakizu esaten duguna. Irinak batzuetan gehiago behar izaten du, batzuetan gutxiago, ezetasunaen arabera. Eta, betxu, legunen, atzo aipatu nuen, ez? Edorta... Agirre. Agirreren liburuan, hor esaten du, ez? Ba, sukaldean, denborak eta ze garrantzia duten, da hori, baina ze garrantzitsua den sukaldariaren eskua. Ze ez da berdina, oiasko bat, baserrikoa, labean behar duen denbora, ero beste oiasko kimiko oietako batek behar duen denbora labean. Orduan hor jakin behar dela, ekusita, ekututa, haber, egin da dagoen, ez? Gozo gintzan, eta begian, bai. Eta gozo gintzan, bada, zientifikoa goa, baina ez da euneko eunezta ere holan... Nik oso gintza, eski beti pentsatu dela, alkimia, da gauzat, bai, ez da igual hain euneko eun zehatza, baina badie, gramuak eta dana, jo. Baina bestean hori da, jentean, legunia, jo, baserriko, egin genuen txokoan da, baserriko aztegu garen, baserriko oiasko batzuk, ba, zora garria. Eta batzuk, kuadriako batzuk garen, da, bai, egin oiasko gogorra dago, ez, oiasko horrela da. Horrela, oiaskua hau da, hau ibilira burrukanan, kokoarra jateko besteekin, da korrik eta ez da izan. Beste oiasko txuri horietan jaten ditugunak horre da, biguna... Otsuta gauz, igual ja, biguna egotera da... Ba, hori da, uste dute,
Ba hori, oiazkoan testura, ba hori da izango zen hori norbaiti esnea, beian esnea hartu, jetxi beia, eta gero, irakin esne hori eta emon norbaiti, ba, jendiei fuerte irituko zeion, zila txipa daukagu, ba, kartoiko esne da, ez? Bai, edo pasta bezala, eskenean, ba, oitxura di, ez nire amama Juanitak, beti jaten dagoela makarroiako lan egositxa, hogei minutuz, gero, txoixuak inda ura dizpikoan laban, da, eramaten dut zuelako, ez dakit, ba, jatetxe italiar batera, eta taratzen dut zie, pastia... Zukaldari parkatu, hau gutxi da. Gutxi da, gogorra dau, pasta, hau. Nahi, bueno, gogorra, ez zu oitxuta zeusera, ba, dai, bai, ba, bigun jatera. Bueno, ba, edertasuna, ezin da bakarrik kremekin eta lortu, elikagaiekin be, lortu leike. Ze, ba, azkenean, ze hoxe jaten dozunean, ba, edertzen zara barrutik, eta kanpotik be, ba, bueno, aukeria dau. Ze jatet, ze, oza, ze jango zinunzuko lan, ze otutzen atzu burura lan, azala ondo mantatzeko edo. Antioxidatzaile dauzkaten gauzak esaten dute, ez? Antioxidatzaile behar ditu guk. Adibidez? Ba, hor dauzkagu, ez dakit, ba, tomatea, fritu gorriak, dakit, zenbat. Abakatea, meloia esaten dabe oso meloia, ona dala, ze antioxidatzaile pila badauzka. Ura, ura hidratatu inbarre da asko, ez da, itaimak gauza dieta, elikadurak, segar, bueno, hori beti esaten da, ez? Jaten duguna gara. Bai. Ez? Oixe, orduan, nik uste dut horrek garrantzi hauk batari da lan tripa guzen hor. Horrela ezin da lanik, ni, a ver, patrietan izan, seriotasun pixka bat ematen, zai hone, ba, bai, gustatzen zaigu humorea, baina, baina, noizean behin, patrietan bi gustatzen zaigu lan pixka bat, ez? Serio bitzea. Serio, jartzea, eta alperri da, patri, horrela ezin da lanik, egin. Ba, bueno, jateko bai, baina batzuk erabiltzen dago horrelako jakixak eta elikagaixak, ba, igual, aurpegiko maskariak eta itxeko, eta ulekuak da, ni kokolioa erabili izan dut, eh? Holan, ba, dutxo baino lehen puntetan eta jartzeko eta ilia hidratatzeko. Da, holako gauzetan, bai. Zuk, zure aurpegixakin, ikuste dut zuk, inoiz, ez da zure holako gauzei proba. Nik, jauten naiz, da, segun ze jaboi dauen, aixi hartzen dut, oinen zen dut, txampu da bururako eta gel gorputzerako, hori ikasio. Eta... Altrebez da, eh? Hoi? Ez. Ah, ay, padre, probatzen abin, a ver si usakizun edo ez, ikusten dut ez, ez? Baina, zeri ez diot? Ez que, baina, hainbeste nabalitzen da, nahi dut esan, nik garbitzen dut, gero, hori gorputzerako da, baina, berdin garbitzen du, ez? Xaboia, hori da, xaboia. Gero hemen, trukuetan eta jartzen dau, estixa, dala ona, aurpegixen jartzeko, simurrak gutxitzen dotzulako. Baina nik uste dut, ozera, hori azalian gainean jarritxa, hori gero itxaskorra geratuko da. Eta gozua, eta erle guztiak inguruan, eta euliak, eta... Eta eta dana. Bai, horrek ematen izute gero lan masaje kapilarra, ezaten dana, alako buruko masaje ba. Bai. Eta, bueno, hemen orea luzatzeko ez da behar ez irinik, ez ezer, eh? Koipetsua danez, bera bakarrik, ondo luzatzen da. Eta oin inbar duguna da, gutxi gora, tamainua hartu, erabiltzen ditugun tutuen arabera, eta... Horan, pixka pega itxatzi hemen, buelta eman, tak, eta bat. Ah, hori da bat, oza, ez tozu batekin. Ez, aldan eta finen, gero, holan, pixka tekutu, eta listo. Eta zintzu di, holan, nik ikusi itxuto, holako tutu batzuk, bai, izeten dien. Tutua, bai. Izeten diela, holan, hori daukienak, holan, biribiltzen doiena. Bai, igual, makilo lan luze baten, eta gero horiekin buelta eman da. Ba, honekin nina da, hau, eta ostoreakin. Ostoreakin. Ez genik ustot ostoreakin ikusi dutela. Bai. Ez genen potologua da. Bai, orduan ostorea dauka. Bai, potologua izateko ostorea da. Hau, esatizu, eta hau geratzen da? Fin-fin. Fin-fin geratzen die. Eta guk oinekin barri juguna oin, horrela joan, eta olioa, ekusteko beroa da ben, txinparta bota bat ditu. Oindik, hotza dago. Orduan, utzi guzu horan batzuk irekiten, eta ia danak irekita dauzkagunean, jarrita tutuetan, frigitzen jungo gara, eta jungo gara merengea iten, eta gainerako pausuak. Niri hemen ikuste horan boltaka ez daukasentzuan dire. Hala, azkena, ia irekin zait. Bueno, badauzkagu hemen inditu tandatxo bat, hau atarako du, azkena, eta oin inberdana da, Jo, kainabera asko tutuekin hau esan gertatuko. Metalezkoa gertzen dute temperatura bat.
Ja, bai. Kontu zibili barra, ostutzen utzi beharra eta ero atera ingo ditugu. Ba, kainaberak bebe igual emongo zatzen saporia edo, ez? Hombre, zerbait seguru edo, bai. Edo desegin ingo zien edo. Zerbait bai, ni guztu zerbait ema dengo zietela. Bitu, honen itxura duke, niri asko gustatzen jat, txurreri xaten eta, holan, aukitzen da horre txurruak potolo-potolo edienak. Ah, eta bai. Gozogi ekremakin da txokolatiekin betetak. Ba? Nahi, horrek izena nola duke izena? Porrak, ero... Horre, porrak ez dira? Porrak. Porrak? Porrak. Ez, porra die, txurruak die, holan, porrak? Horrek marra daukienak, bai. Eta porrak izeten die lodi xauak. Oh, bello. Bai. Bueno, hemen, jarri dut hemen zuringoa barrotzen, bi arrautza zuringo, eta oinengo duena hemen, almibar bat. 40 gramo ur, eta urarekin, azukrearekin, parkatu. Honek hartzen dituenean, 125 gradu, hartu, eta poliki-poliki horra botako du. Gozogile krema hor daukagu, tutuak hemen ostutzen, eta oin bakarri falta zait, txantilli krema egitea, eta ero izango da, hau honekin azu, hau erdia txantilliarekin, eta hau eko, ostutzen dienen pixkat, erreza da ateratzea, eh? Iten duzu lan tira pixkat. Bai. Eta ero, zukalariak aguantatzen dutela beroa. Aguantatzen dute beroa puntu batera arte. Gehiegi... Esperientzia da, eskua daukatzunien ja kaios beteta ba. Ba, baina, ostra, honek oso bero daude, eh? Bueno, bat, bi, iru, lau, bost, seiz, zazpi, sortzi, bederatzi. Bederatzi eusko bakarri. Bai, kontauta dauz, eh? Bat, bi, iru, lau, bost, seiz, zazpi, sortzi. Oi, zin da, errepikatu. Bale, bakarrik errepikalike. Bale, ba... Noe, oskailuan dakar, izosgailuan, katilu bat, gopor baten bila noa, eta horra ziko naiz, ba, bitartean arrotzen, txantillia. Oso ondo, zuek gogoratu, ba, gabitzela itxen, zelan zan, zelan ziren krema, txibus? Eta diplomatikoa. Eta diplomatikoa, txibus krema, krema da, gozogile krema eta merengue italiarra, ba. Eta krema diplomatikoa da, gozogile krema eta txantillia. Hori da. Beraz ointxe, ba, txantillo honetan gabiz. Bai, ointxantilla iteko, berdina, esne gaina, katilua hotza, eta hemen ere, bainilla, baina kasu honetan, pinporta bakarrik hartuko ditut, ez dut nahi barruko, ez dut erabiliko esertarako adarra, bai erabili alduguna da, bueno, ez, hemen botalko nuke bainilla nahi izan ezkero, bai. Adarra, baina, bueno, leka, edo, esaten dena. Eta beste gomendi horiko lan, azte santurako, beste libururen bat, gaur ez dauku libururik, baina nik gomendauko zuet bat. Bota, bota. Zigo, rekusten doaz da. Bai, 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 bai. Betxo, ni betxo, totinak, dana gustatzea ez. Totinak, bai. Dana, totinak euskeraz badauz. Bai, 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 totik euskeraz badauz, bai. Eta umentzako badauzka, eta... Enak izan itzu, eta horrek badauzka, guk etxian badauzka, do. Nik erderaz irakurritxa daukat, ametsartza juzena, hermanito, euskeraz minen, dana. Bai. Eta pentsau jaten, brutala, oso oso ona. Termometroa, ba, hori badukat irakurtzeko, ez? Jendeak gomendatu dit liburu hori bai. Pilo bat, ametzena. Hau da, kontatzen du historia, ez? Upo. Bai. Egun dago eta bost, eta igotzen. Ah. Ai, hemen, ez aitxe zerre, eh? Ez, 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 ez. Hemen garrantzitsua, da poliki botatzea, eta hormara, ez erortzea, eh? Ze horman bestela iten da, karamelatu. Eta poliki-poliki, eh? Egurre mango dio, ze bestela ingo zana, ka, honek egun da, hogeita bost gradu dauzka oin. Zuringua, irureita man gradutara, erre iten da, pajatu iten da, gorputza hartzen bai. Du. Orduan, hemen, lehen bai lehen, mugimendua ipini, eta poliki-poliki-poliki, dana nazten jutea. Eta oda, mirenke, italiarra. Gorputza hartzen badau edo ba hori moztu moduan itela. Moztu moduan da horrek ez da balizu. Sardana moztu moduan. Berriz hasi bizara edo konpondu laike. Ez. Ez da konpondu. Ez, hau ez da konpondu. Ez da konpondu. Orduan ondo ibili zaitxese. Bai. Orduan. Bota dugu hau. Eta hain bere hortan hor ostutzen utziko dugu bere velozidadeekin. Da bien bitartean nik zata gehiago jarrituko dute botatzen egiten, eta zu liburu eta gomendatu. Ba, bueno, ametsartza juzen minianek, itxen dau berba Ibrahiman inguruan, orduan berak itxen dau Afrikatik, bueno, ba, Afrikatik elzen da Irunera.
da historia bat, ez da, ez da fikzioa, eh? Benetan gertatu, bai. Benetan gertatutako historia bat da. Eta, bueno, ba, Irunen, itxen da utopo ametsat faiuseken. Eta, ba, bueno, ba, berbetan egoten die da, orduan ametsat faiusen, eta Ibrahiman arteko historia da. Osa, pixen artian idatzi dago, eh? Azkenean da, baten historia eta bestian eskua. Bai, aurkezpenara irratian da utzien, da telebistan da ikusien nituen, eta ahi esan, bazuk esaten zua, hor bere historia kontatzen du, eta bueno, eta bueno, izan zen euskera esaten zuten, baina arrakasta horren besteko izan zen, gero... Bai da, ez dau gainera gazteleraz, eta beste hizkuntzetara be bai... Bai, frantzesez eta bai, zeure itzuli dala... Itzuli da, berez, bai, arrakastatxua da. Artista, ez da bakarrik guk gomendatzen dugula da guri gustau jakula, pila ba jende gustau jako. Beraz, hortan ibili. Nik hemen, zarata guztionek nik ustut, ez dugu ezer ematen, orduan, uz dezagun hemen, txantilli krema egiten, uz dezagun hau pixkat, ostutzen da, jakiten da, hemen ekututa berua da hola oraindik, eta gero, gozogile krema herria, merengarekin, gozogile krema beste herria, txantilliarekin. Bi mauketan sartu, hauek bete, txokolatea urtuko dugu momentu batean, da... Tajan. Zerbitzatu tajan. Tutuak, txantilli krema, merengea, gozogile krema. Utziko ez da zuban dara itxen? Bai, zaitxik ez. Zaman nahi duzu. Biko jarrakada niko dut? Nike, txibuks. Ba, zuk esatu da zuna nagusi. Txibuks, bai. Hau, gutxo gara, eh? Eta bain, emeki, poliki, beti gora. Eh? Artu. Hala, xe, suabe. Ingoitu. Gure. Iru krema hauek naziko ditugu, eta esan dakoa, tipikoena da gozogile kremarekin bakarrik betetzea gure tutu hauek. Baina... Gozogile krema honi, ze botatzen zua, sukria? Sukre betza. Ah, bitu. Doka, horrek. Hau etxetik erretena da inda. Etxian, azukre betza biltzoten ez, panela daukadan ez, etxekua... Ah, ikusten anoran kolori ez eukala... Ez, hemen txuri erabilidoa, baina etxian betza daukadan ez, hankoa marroi etorri da. Uste la ustutzera itxemin beharko denoz. Ospin barko zan... Igual kafeskua sartu duzu edo. Ba, ez. Bueno, ba, hau... Alize probatu du txantillia da... Azukra fantaza joni da. Bueno, orain, dena... Nasketak, azukra gaineti dara ma, txokolate beltz pixka bat... Ez dakizu dando den hau, Hori... A ber, aldatu. Ona, ez dauka honek, Hau gozu ezin dago, Patri. Hau ez dugu egingo. Ekipo, hau ez probatu, benetan... Ez duela merezi, honek... Hau beste ez dago, eh? Ez. Hori besta? Ba, holan bukatuko usaiua, eh? Ze txarra, mesedez. Digo, ondo, tatutu barruan. Bitu, usain duin du, bitu, bat, lantaldeko bat juni marzan gaur, lehenago, ez da izan kompromiso zeukala, baina nik ustut, hau usain du, eta bat horren antza. Gero, egongo da saia identifikatzeko zein izango den zein, eh? Zein izango den txibuks, eta zein izango den... Beitu, baina alde ituguna da... Diplomatikoa. Ez, zein nahi duzu txokolatearekin, eta zein txantillia, ero azuklearekin gainetik. Ba, nik uste dut txantilliana, krema diplomatikoa hori txokolatiakin. Baitu, hor da ningo duna... Ez, negaiak eta txokolatiak. Bale, hau da, txibuks. Honei... Glasa azukera botako dio gainetik. Eta horrela, ezberdin joko ditugu. Oso, no? Hauei, hor glasa azukera gainetik. Batako tzat, ointxe? Oitxoin, da batzuk egu kinetik. Ah, bale. Bat, bi... Goratu beratzi dauzela, eh? Seguro. Bat aldo zein, in lau da lau, da bat, bisekin. Ez, bueno, mamutil. Ba, esebe. Txaban azkena, eh? Itxi guzta gozo agua atera seguta. Hau, alde batetik. Eta besta aldetik. Hai, behitxu, gainera, hemen dauz argitik, ilunera arte, ematen dugu... Naita indugu. Eta diplomatikoa, dala, txantillia, gehi, gozogile, krema. Gure Bilboko tutuak. Eta hauek. Eta hauek txokolatearekin gainetik. Guk egia esan, hor Juantxu normalean txokolatearekin zerbitzatzen ziren. Aukera zegoen, jenteak eskatu itxen zuen nola nahi zuen, baina jente gehienak iadanak eskatzen zuten txokolatearekin.
bat. Ui, hori apur basa balidago. Bueno. Etxean egin dagoa, die, patre. Bak, imperfekzioa... Esaten hau, ez imperfekzioa, esaten hauen igual, kanpora ingo jatzela. Ez, ez, ez. Honan, kanpora egiten bada gero sartuko txeo barrura. Lase. Gero zer, zu beste postre bat, ero gazi aldetiz atoz, ero... Nik gazi aldera noia bai. Apur bat horrekatzeko gaurko saioen egekarri dut pasta bat. Ah, pasta imar dugu? Bai, pasta putaneska. Ahori, Patrizia, mesedez. Eskolarik honen eta eraman, eta... Parkatu, parkatu, goi ez tutua jatera, da gero, bueno, kontakotzu dugu, izen handun dira torren da. Hori, apura pikantea zan. Bara, bai, bara. Apura, dero... Oin, behiratu izut lehenengo gauza, behiratu izut zure, a ber... Esan hauen, igual txorien eta arberrixak ez dakiz, esan hauen, ba, errezta pikanteren bat eitzen ban hauen, ekarriko nagoela golako koiar bat daukatela piperonin batekin. Baina, bueno, ez daukat. Ez dauka zu koiarra o ez dauka pikantea? Aztu izatetxien. Ero ez dauka pikantea. Bai, bai, pikantea badauka. Gero ikusiko zuzen bat. Bueno, ba, oin horrela jarriko itxu, gutxi gora, era. Tutu erlojua. Zordu da. Edo tutu izarra. Ba, gizu zordu da, noin, ez? Tutua jateko ordua. Hemen dauzkazue, gure, tutu frigituak, txibost kremarekin eta diplomatika kremarekin, beteak. Ze ona. Hau, argazia. Oso ondo. Bero horrek zein edo? Ba, hau bez. Bueno, ne txokolatea nahi baki nori txigarri da. Oso txarra, ekipo. Benetan, ez du merezi. Hau, ez da probatu, Bo, ze gaizkatea zaizkiut. Moztuta moduan da, ez da, patri? Bai, bai, bai. Eskatzuko meni. Bai, hala, guazen, pasta kontuetara. Lehen zigorrak ez dago, ez da, ahua garbitxu binagoela errezeta honen izen esateko, baina errezeta holan da. Pasta putaneska erara. Euskeraz nahi badozu itzultzi izango zen pasta emagaldu erara. Hor, historixak ero, bueno, kontaukotzu egu. Bai, biru historixak da, oza, bere jatorrian inguruan. Hori da, pertsio desorina da. Bai, emagalduekin pare bate badukate zeipuzia, baina, bueno. Jarkin ezagun nola egin behar dugun eta gero hitz egin dugu lako gauzetaz. Ba, konteko txut. Lehenengo egingotena da berakatza eta kaiena piperra erregozi. Gero, antxoak gehitxu eta gero egingoguna da tomatia kaparrondoak gehitxu. Hagoengo da bost minutuko sinatzen. Eta bukatzeko gehitxuko zau olibak eta hola xejango. Bo, zer eza. Listo, oza, hau bost minutu deitzen da. Osondo, osondo. Gehitxu, honek, bueno ba, sartuko guau. Hemen txe, kosinatzen eta hau itxendan bitartian, espero dut. Hemen jarrikot, kontatzeko, denboriana, bentxe. Bai. Eta, bueno, saiatuko naz, bost minututan itxera. Hombre, denbora sobra dukazu, Patrizia. Bai. Bueno, bai, ia... Egozketa azkarra, egozketa azkarra da, eta ez da ubier. Eta gero, ontsa esango zut, itxoin, Bai. Hemen txena bilen lehen, osagaiak eta prestatzen den bilenian, gure taldekidea Aitorrekin berbetan. Eta esan dutzat, zenbat, Piperme. Zenbat piperme jarrikot. Dena. Ez bat, bir, ez da geixau, da ez da bost. Bota. Bota gutxu danak? Bostak, meseres. Putana eskaerera pikantea da. Ale. Hori da. Barrura. Oso ondo. Nik errezatien bi datzi ditut, hau gero zuen esku. Bueno, baina gero, Patria, hau nazka daukaten lehen sobratu zaizkion kremekin eta beti gozatu aldut, hor lako zerbait ezberdin atera, ero... Zatik ez, espinaka pastela egiten bada, hau zatik ez da ingo. Piperminak horako diplomatika kremarekin, ero... Bueno, ba, aipatzen egon gana, jatorrian inguruan, esaten dute, bueno, ba, arrantzaleak ero, juten zirenean, ba, emagalduekin ero, ba, dirurik ero espazuten ero, ordaintzeko, egiten zutela antxoekin, ba, bakizu italiana, antxoa konserbak eta oso famatua dira, eta asko zutela, eta antxoekin ordaintzen omen zutela. Ah, ordainketa gauzi da. Ordainketa gauza, bai. Eta ero emagalduek hauek egiten zutena da, antxoa horiek baliatzeko errezeta hau asmatu ote zuten ero esaten dute. Gero beste historiate kontatzen du, bueno, hau erabiltze zutela, ba, ez dakit, jentia erakartzeko, putetxetaro errezetako xua zanez eta jentia erakartzeko reklamu moduan ero. Eta gero badau beste bat, Napoli inguruan antza, putana,
kaka ero soberakinak dira, uh-huh. ez? Orduan, errezeta hau izan aldala gehiago, ba, soberakinekin egin dako errezeta, pasta errezeta bat. Uh-huh. Artu ireki osean, zer da, antxoa batzu, baratxuria, pipermin pixka bat, mea, kaparrando batzu korreoten direla beti gueltaka. Nik entzun dut, bi historixen arteko nahasketa bat, eta zan, ba, bueno, emagalduen auzuan eta, ba, zauen olan auzo bat portutik hurbil, eta hor jaten zabiela, ba, bueno, pasta hori, zezan, azkarra, eta merkia. Bai. Eta horregatik zara. Gaur egun antxoak inezan izango hain merkia. Gaur egun ez da izango hain merkia ez. Eta antxoak bitxu, iru zatitxan eta banatu ditut bako ez da, baina apurra zapaltzen baitxu zue holan egurrezko koiera batekin, ikusten dozue segitxuen desegin itxen diela. Bai. Jamie Oliverrek asko erabiltze ditxu antxoak pastatan, naiz eta pastak gero aragisa auki, bai. Zorre demangotza da. Desegin itxen da, era bat. Bai. Desegin itxen da, eta emototza gatza, eta emototza puntua superona. Bai. Gero, errezeta honetan ez da holan guztiz tradiziona da, baina niri gustatzen gait egaluziakin bebait pila bat. Habe jo. Bai. Eta pasta egaluziakin, kirolari guztiek hortik daudenean egiten duten zerbait da. Merkea, erreza egiten, eta azkenean sartzen dituzu hidratoak eta proteinak. Egiten dutena pasta erama, gero olako egaluze konserba batzuk, eta top, tomate pixka bat egaluzea, eta hor sartzen duzu plater bakarra momentu batean, eta dana eskura. Hemen ingo bointxe, bueno, sartu dugu. Berakatza, antxoa, pipermin, desente, tomati eta kaparrondak. Ointxe gorde bidugu. Egosketan ura, ze honek gero, ba, lotuko dago beto, gure pastiakin. Ai, kontu zerratzen basari. Eta, bueno, hau, pasta bukatzen da mitxartian. Eta, hain da, hor, goratu. Hemen, hori, eta behin bai, aipatu izan dugu, italiarrek esaten dute, pasta, momentuan inbar dala. Maian da honen, eta gehiago, horrako, pasta freskoa bada, ze badaude besteak, ba, lehorrak, ba, beratzi hamar minutu itxin berdiela, baina, bueno, beratzi hamar minutu zer dira, ez? Jendea maian esertzen da, kontu-kontari esertu zer, eta momentu batean, ez? Egin da daukazu, guk xerra taiten dugu, ba. Arrautza frejilua goien momentuan itxitu, ez ditu guzten lehenagotik eginda eta gero berotu, ez? Ba, honekin, berdina, ikasi behar dugu, ba, hori, momentuan egosi, eta aldea dago, Pasta bat ola momentuan egindakoa eta ero zerbitzatu eta beti aldala saltzarekin nahastuta. Bai, nik oinatzen ikasten dabenean hor enpresagintzan, sekula bez ez nagoen eramaten taper moruan pasta, ze ezkaten bate gustatzen zeran geratzen san. Baina zuk esan duzu, gure gurasoek nola prestatzen zuten lehen pasta pastri. Bai, ja berez ja niko dexente egosita juten zan. Bai. Gero, berua eramaten bazten duen, jarraitzen zuen bere beruarekin, oraindik gehiago kozinatzen. Eta azkenean, ba, bueno, tomateak gero botatzen zitzaion lehenago, buri hori osteleitzen egutzi ziguten. Pasta egosi lehenago, gero ostu inbar da, mosketa, mosteko egosketa hori, eta ero olioa botako dio gainetik, ez itxasteko beraien artean. Txosigor, olioa batzuk. Vale. Normalian, beltzak botatzen die, bai. Baina, bueno, meri gustatzen jat gehiago, berdiak, beraz, berdiak bota hotzat. Eta, bueno, gure saltzia ja, gure pastak, bueno, ba, gure alarma jodosku, bai. Orduan, hemen txezartuko, ikusi osu edala, segitxuan itxen da. Denbora ninduzu, eh? Denbora nindut, ez da? Hori, Jamie Oliverrek ez dauka, hola, ez dauka lehen programa bat, ez da izema denbora nindu basuela, kozinatu ero. Hori txan, ez? Amagos minututan zaukan bi, errez eta... Amagos minutu, gero ustazuk inzituzten, bost osagaiekin bakarrik... Bai, baina hori bakizu trampa sala. Ze ba? Ze hori txen zaben, ba, amagos minututan aukiko dana kozinauta. Eta gero amagos minutu ez dauka, baina bizkaitza saltxe ja, inja... Ja, erloju bat zuartzen dardien. Ez daukan inja, ez? Baina bai, hau, osagai asko, ba, bueno, prestatuta zauzkan. Orduan holan, erresa da, hau, zerotik hasitza. Telebistako tramposo batzu dira. Bai, ez da. Bueno, ba, hemen, lotzeko. Betxo. Hau da, dara botatzen. Egosketan ura. Ah, bai, bota jozu dana. Eta? Eta ontsa, ataratzen bostazu horako. Plater sakona, ez? Plater sakona hori bat, batzu bat uste guberan txurixak pastan dako. Ondi horietako bat? Bai. Bueno, bestela hemen, desente sartzen zaizu. Venga, ba, holako baten. Eta honek gero, hau da, pasta bat. Hola, nik uste mozu begi biztaz. Pasta putaneska. Izeten da... Ze, barrezka ondioken izena. Nau pentsatze, karo, umeek ikuste... Ja, jendeak izan da, ua, umeen dako errezeta, ja, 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 tomateak in bakarri pasta. Eta, karo, bost pipermi jundira hor. Gero, barre, aber, nok iken duen.
Afetzen den izenagatik esaten zein. Ah, ez. Izena, bueno. Bueno. Entzun du nuken, eh? Ba, hemen txe. Pasta purtxo bat. Boa. Pasta purtxo bat gehiago. Ai, xekin du jatzen. Beira nago erpiper minen bat horti juten da. Jongo da, eh? Hombre, postetik aukera desente, aukago bate hon bat. Da, botako txau. Ba, olibak eta, ez? Olibak eta. Hemen txe, hartuko itxugu batzuk. Eta guen txe, aldo ez da zu olen trapotxo batekin garbitxu, hau mosten duten bitartien, ze hau normalian hori ez, pasta izeten danean aragixakin, bai zerbitzaten dela gaztakin. Baina normalian pasta arrainakin kosinatzen bada, beti perrexila, bueno, ba, hori. Zerbait freskoa. Bai. Gaztarik ez diote botatzen, olen arrainakin danean, ez? Ez, normalian botatzotzi bakarrik belarra. Ah, bitxo. Jodan, botako txau. Belarra putxo bat, olixotxo bat, hau bertan. Bai. Holan gainetik. Eta gure. Pasta. Putaneska erara. Ein ja. Tita, denborak zenba, 6-7 minutos. Zuzenien. Bai. Bueno. Le neiko mosketen ditu aurreko. Bixi gongo da, ez? Beharko luke. Ontsa jaingo? Da beste da errua bakitzu aitorrena. Txoa? Ah. Berak ez eustarako bost botateko? Ez, espada pikante, oza, zurea, sei bota bezanien. Abaitu, xeikin be? Xeikin be nik ustot ondo joan gozala. On hartuko luke. Bai. Gaiatxetia, torre, baina una. Bueno, hau da putanizka! Atzatik beste programa bat daukau, hasi que gu bixer gauz. Ondo izan.